Ez zara soilik bisitaria. Zu, gonbidatuta zaude. Eta gu, anfitrioi izango gara. Norbaite gonbidatzen zaituenean, ez dizulako edozein toki erakusten. Ate bat irekitzen dizu, bere etxearen parte bilakatzen zaitu. Gonbidatuta zaude herri txikiren bat ezagutzera. Adimen artifizialari baino jendeari galdetzera. Presari gabe sartzera, baimena eskatzera, baina beldurrik gabe eskatzera. Mahai bat, etxeko jana eta birentzako itzordua. Itxura ona ez? Eta ea, erosi hemen gertu. Igo mendira, eta agurtu, baina jeitsi guztia zegoen bezala utzita. Sartu museo edo tailerren batera. Galdetu zer egiten den, nork egiten duen, egizu euskaraz. Hemen ala bizi gara eta eskartuko dizugu. Eraman gure berdea, eraman gure zaporea, eraman gure istorioak, eraman argazki bat baino zerbait gehiago, eraman asko eta utzi zure honena. Tolosaldea, gonbidatuta zaude.